Itziar, pentsau. Gaudela txapelketa baten, final bada, eta gaina Bartzelonan kontra dakau. Jartzei zue kantxan, musika potente hau, normalen jartzen duena. Eta ordun, zure txitsarek nola jartzen dira? Bera tortezea o gure tortezea? Dana gora nio. Dana gora nio. Dana gora nio. Baina, gola guztatzea, gola da. Entrenazte baten grina hori izan behar du, ez da? Oixe. Taldiak gora garri, eta... Taldiak gora garri, eta segiztu, eta aurrea. Bueno, eta hori gutxi balitz. Liburu bat idatzi behar dezu, ez da? Bai, idatzi nun, eta bai, bai bigarren batekin. Beste bate bai eze idazten? Bai. Bueno, eta, izen burua da, azken... Hasta el último detalle. Azken detalle. Azken detalle. Hasta el último detalle. Ba, hori gatu zaitezte, zehatik hangau, bitzia eta zautuko dugu, hasta el último detalle. Ados, dana kontako zu? Dana. Adi lagunan. Bueno, launak, hemintxe gaude, Itziar Dabilok, ze talde entrenatzen nahi zegoen txe? Ba, urten, erintzan. Erintzan. Bai. Bale, ze maiatan daude? Lehen nazionala. Lehen nazionala? Bai. Ona, eta ze... Ez da oizkoa ikustia emakume bat gizonezkoi entrenatzen ez da? Ez, gainez, ibili naiz azken urtetako estadistika batzuk ateatzen lan bateako, eta ez gara lau emakumetatik pasatzen Espainia maia guztian. Espainia maia guztian. Horria. Lehen urtean kategorio honetan bakarra zeon, eta aurten bakarrekin jarraitze dugu, kasu honetan ni. Katxila, amar. Zen bat urte zuaz entrenatzen? Aurten amar. Amar? Baina zen bat urte azkazu? Niko gaita hasi dazkat. Oita hasi? Amaseikin hasi nintzen. Amasei urte txokin hasi zinean? Bai. Katxila, amar. Oida, oi marka. Bai. Bueno. Ta bueno, zukalden zemur moldatze zea? Naiko txukun. Naiko txukun? Bai. Bueno, naiko txukun. Ikusiko dugu. Elkarri ningoitugu, ikusiko zue, asa, beteta, hainbat osagaiekin. Eta gero gainetik gane botatzeko pare bago zengo izkigu beti bezala, eta aldi berian basure bibilbidea zautu. Vale. Ados? Osondo. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Itziar, garatuko izuet pausuz, nundin noi biliko gean, ba, asa biribilki hau iteko. Asa ingo deuna da, osto kateako itugu, egosi txiki bat emango diogu, zeatik angi gola biltzeko errezio biliko gean, gehiagik egosi gabe, zeatik amestela izorratu ingo zaizkigu, eta ingo deuna da, ba, betegarria. Barruan sartzeko ingo deuna da, soja testurizatuakin, soja enbiardan bakara ezetasuna eman, hemen dakau barazki salda, botako jo, eta horrutxiko dugu. Gio zeingo dugu, hemen dazkaun barazki frutu danak, sartaian goxatu. Azteko eta behin, tipulina baratzuriakin jarriko dugu, bertara batata botako dugu, baitare piperra, zagarrek ere bai zurituta eta bihotzak enduta, oidena murrizten dihoan hainian, baitare botako jo jengibre raiatua, gero siratxa pixka atola pikante puntxo emateko, eta zagardo pixkat. Dena murrizten danean, ustiko dugu ondo lehortzen, soga testurizatu agotata, alegia, eta hori dena murrizten danean, betegarria iteko prestutziko dugu. Beteko itugu, plantxan markatu, sarta platera eratu, eta gainetik botatzeko ingo dugu hemen, ospinetako bat. Ingo duguna da, tomate kondo garbitu, zuritu eta mamila atea, lima jarriko jo, baratzuria eta tipulinare bai dena txiki-txikin da, eta geho platerian da honean, bakainetik anbotako dio gori. Eta hoi gutxi baletz, hemen dago bitu zerreza, jogurra eta maionesa, ingoitugu elkartu, perexil pikatua jarriko jo, eta baita ere laungarri jarriko du platerian. Ados? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, ni azteko eta behin, hemen jarriko naiz, hoi jarrikoet ezetasuna hartzen, eta geho biharko deuna da, behitu, hemen dikan, lau ale. Bale. Eta geho guztien baitu zuhorrako beste bi, sei, ja danakin dut. Bale, perfecto. Sei batzu jale, zurituta. Lau txikituko ditugu eta geho beste txikituko ditugu gero. Bale, primeran. Bueno, kontatu. 16 urte txokin, nola azten da baina entrenatzen? Ba, ezakit. Ezakit. Punintzan bilera batea, egunen baten entrenatzaileak bertziala eta buruan sartu zitzaiten. Eta gainez, gauza bat esango dizut.
bizikletan ni joan, saltzan. Ni, claro, behaz urte saltzan, pasaitut entrenatzen, Sarasko klubian. Eta bizikletan ni joan bilera, eta buelta manon. Zan, noa zuaz, Itziar, noa zuaz, ba hori ez. Mutilak entrenatzeko bilera batea. Gaski pasanon. Eta, pues, alako baten sartu nintzen bilera, eta... Eta aurrea. Eta aurrea, eta... Eta aurrea, aurrea txitzare dan aguntzeizkizu ya tripatikan. Bai. Ze, ona. Bueno, eta ze taldekin hasi zinen entrenatzen? Nola izan zan lehen da biziko... Ni hasi nintzen infantil mutilakin. Eta vale. Nintzen talde berdinakin sei urtez. Jope, baina behaiekin goraka, infantiletik adetea pasa... Bai, juveni hasian arte, vale, hori da. Vale, eta vale. Ego juvenietan gelditu nintzen beste lau bat urte. Ja, hor talde saldatzen, ja. Hori da, bai. Eta gainez, bai, buen arte bai. Eta gainez, relazioa mantentze dut jokalari hoiekin, eta gaurko egunean batek esate Itziar. Agertu zinen aurren egunean, pentsatu genuen, zeit egunek, tanundik atea da, ondik entrenatu berdigu, emakume bat da, emakume bat, gaztia ganea. Betiko historia, no? Bai. Mutiko txotxologo guzelagoa, ba, betik eta, bai, bai. Txoa esaten. Eta guain, ba, parre batzu botatzitugu, baina bueno, bere gadaian anekdota. Eta zesate duen, I, behin juntzinala, hoi pentsatu zuen, baina behin ibilita gero, ze esate izue. Ba, guztua ibilizian, etekin bai. Jona gatea zinzion taldi gai. Bai, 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 guain gainez gaur egun dian nere dana. Bai, Bai, nere dana. Zerona, gainez izango, ja batzuk zure kintako gaztetxu hau gara, ni baino iru baino, iru baino gaztio. Izan zian bere garaian, eta guain naun taldian, batzuk ni baino sarro, beste batzuk ni baino gaztio, bai. Ze gustatzen zaizu? Heldua guaik gehiago gustatzen zaizu? Gaztetxoekin hobeto bueno, konpontzen zea? Edo no, bakoitzan nortasuna da historia? Nortasuna da. Baina egia da, nahi juvenil kategoria asko gustatzen zait, porque azkenian esango de word aideala ikasten, no? Azerre joz mismos. Bai. Baina geho, salto hau mandetenian, ostras, kontura honaiz, jonik nire gure esaten nion. Juvenietan beti uki izan ditut jokalariak oso bereziak edo muy personajes. Tanik nire gure eba. Seni horretan las cosas cambian. Konturatzea... A peor. Que van a peor. Ai, ama. Bai, benetan. Bai, niko ribilin izan juvenietan. Kadetere bai, eskubaloian zautan. Eta gore gobea, ez detin asko egitea zen, ez. Gauzak, ez dia hobeitea. Konta hobie zure anekdota bat. Abai, a ver. Bat bakarrikan, ondo goaz. Gauzuk bak izun zautzen eskubaloian parrandan asuntua asko eramateala. Bai. Bak, nahi kontatu die parranda batetik anbueltan, gaztan batei eskua sartu zen iola bere garaian. Gaztan batei? Bai, gazta etxea bultau zinala goziakin. Ba, baina hori denea Charlin historia da, beti nahi kontatzei, nahi bota ezke, bakizu eze, etxian gertatzen dian histori, ba, petral guztiak nahi bota ezki, Baina hori denea Charlin zantzan. Anda. Ni honitzen eskubaloian hori da, iru urte ustez, Charlin urte gehiago aguantatu zuen. Eta bai, gazta nahona da, kontau. Bestak egin tondo, historia, ba hori, ba, diru asko tu... bali usun gazta bat, que lo fundio. Hori da. Beti bera, ba, anai hakin zuen, izatea, ba, zubazta, zean gazta, idia zabalgo gazta, ez dakit. Gara joetan pesetan, dan izango zan igual. Dei. Ba, ez dakit. 3.000 euroko gazta, oze, hola. Zubazta nahi eta gerozi, etxea eman gazta erdila. Eta nahi, parrandatik eritxe etxea. Eta zeintzun, ba, kizto no gitartekua. Kero aita hurrengo gunean gazta bila, eta zea. Anai azurrunkaka. Ai, ama, egun dokuak, bai. Ba, bai, gu egia esan nahi guztiak pasabea eskubaloetik, bai, eh? Iadanak, bai. Badakit, gainez guain, bueno, aialakin eta muturra sartuta da, kasue baitare. Bai, aialakin, bai, ja hogei urte, han, emakumen taldiakin. Bai, gase makina, ze jende hona ateatzean zautzen, eh? Bai. Bai, bala da. Bueno, eta, a ber, nola izan da, horri bilizinean, bale, zautzen urte mordua, nola izan zan saltu aiteko baina beste herri batea o beste hori ze fitxaje bezala o nola izan zan hori? Ba, a ber, nien ez fitxaje konsideratzen. Baina, bueno, nik banekan azken sei urtiak juvenietan eta banekan ja beste salto bat emateko gogua, ez? Azken urtetan lortu ditugu emaitza oso onak eta zerbet gehiago bernun edo exigitzen nintzen. Eta lehen urtian ditu ziaten, erintzatikan eta esetzko bat botanun, ze bueno, asunto ireki bat nekan sarautzen jokalariekin. Azkenia nik meago laburde, baina geho soy una sensiblona. Orduan, jokalariak ezi urte bete gehiago gelditu, testakize eta egia da kinta oso berezia zetorrelatzetikan eta gelditu nintzen beste urte betez.
Baina gero ja, ba, bueno, pentsatzen jartzen zeat, anok bere buruan kanpetsatu behar du. Dudi, gabe. Eta aurre hain bihar da, eta azkenian saltua eskatzen baizu gorputzak, ba, hain bihar da, ezta? Bai, nik azkenian helburuak oso garbi dazkat, eta bertan, saltua gomatia. Zein da zure helburua, noaino iritsi bihar zea? Noaino. Ba, goengoz, bigarren kategoria arte, División de Honor Plata. Baina, bueno, en un caso hipotetiko, asobal bat nahiko nuke zapaldu. Ba, kit gaur egun ez ala erresa. Jartzen mazia lortuko zu, seguru baietz. Ja. Batezan behar nizun, eta zergatik en gizonezkoak entrenatu, eta ez adibes, aiala, bai, amena barren ibilita ez aialako emakumei entrenatu. Nero ustez erresagoa da gizonezkoak entrenatzia? Erresago? Bai. Bai, neskak nero ustez komplikatu hogea, eta egia da nik gizonezkoak inobeto harreman hobia daketela. Obetera mede naiz. Hau moztu, ingo izut. Bai, hoi xerretan nien horrela xe, eta barrun sartzeko da, xerretan nien gozu, hauten dugu izote mendik, ha? Vale. Bi horrutzi, gero, vale. Zera, ospinietako aiteko erabiliko ditugu. Eta hor duan ezatezuna, gizonezkoak errexago manejatzen dituzu, kaso gehiago iteizu edo ze? Ez da kaso, ezin, baino da, ez dakit, gauzak errexoa saltzeia, neska komplikazio gehiago bilatzen ditugu. Eta go, emakume talde bat gestionatzea, liderazgo baten zailagoa iruditzen zait. Bai, gauza da nahi buelta gehiago matizki eu, ez dakit. Ni oso kompetitiba naiz, oso. Eta ni naiz gugun, entrenatu, no me cuentes nada, eta hau listo. Listo, vale. Ba, oieke horrea xe bota, bai, bota lasai. Eta, jungo gehiana da, behitu, baitare bihar deuna da. Bertan, piperra osua, ez dugu biharko, vale. Mango izutola erdika bat. Eta hori laukitxotan inda, beharta bota. Bale, vale. Osondo. Osondo. Bueno, eta esaten zunean oso kompetitiba zehala, ze hor dun, zuetzea guten kantxa batea jolaztea, baizik eta irabaztea hor dun. Eh? Efectivamente, bai. Bai, nik ezakit galtzen. Osa, galtzeko modu formazko daude. Eta badakat markadore aldetik galtzia, baina partido bat nortasun aldetik eta borrok aldetik ez galduko, etzai gustatzen, galtzia. Claro, esatean, ez da, osea, galdu bazu, baina grina euki bazu, eta zuretan eman bazu, bale, ondo. Baina, baita iberia bilibagea gaizki, ez da? Horia. Bai, azkenian... Eta nola lortzen dezu hori, nola lortzen dezu taldiak hori ditia? Zatik, azkenian hori da entrenatzaian gaku, ez da? O, bai, nik uste... Zaiena, o ez dakit? Daude teoria asko, azkenian liderazgo baten nortasunak transmititu da kontagiatu ideala. Ez, eta hori azkenian ikusitea, zuke talde batei buruan sartze baldin baiozu zertazoa zen, eta batez ere zertan sinisten dezun, horre mila kumertezu. Bai, hori da, bai. Bai. Gio beti bengoa, baten bat ba ez da lain kompetitibua, edo orduan bilatu berdezuna da, bere punto de bila edo bere kompetitzeko forma. Eta hori bai, orduan zure etekin ateatzeko da, hori da, bakoitzan punto de bila, ba hori zaiestu inbiar dezu azkenian, ez da? Hori da. Hori zikustia ereri joak. Hori da. Bai, azkenian jokalari denak ezagutu inberdia. Eta behin ezagututa, ba handik aurrea jokalari horren bila jumerdezu edo bilatu berdiozu bere punto internua. Eta nola topatzen zu hori, hori pixkanaka da, hori ez da egun batetik besteko lana, ez da? Asko da observatzen. Observatzen. Ikusten, bai. Bai, zuk jartzen zea talde batei deira, 10 minutuz, eta ateatzen zu informazioa apunta pala. Zertan fijatzen zea, bez? Nola ateatzen zu informazioa? Ne gustatzen zait asko beroketetan jokuak sartzia. Eta jokuak sartu behar dituzu, bai, pentsatzeko jokuak, reakzionatzeko jokuak, eta orduan lantzezu, bai, konzentrazioa, bai, reakzion, inteligentzia, eta behira jartzea eta badaki aprenengo gunean. Zertan dispersatzea, no zertan... Daude, jokua irabazteuenak pentsatzen, jokua irabazteuenak trampa egiten, jokua irabazteuenak edo galtzeuenak, pues, por mosolos. Vale, eta zure kasuan irabazteakin danak balio du? Ez. Trampakin adibidez ez du balio. Bueno, segun ze trampa. Vale, ba. Legian barruan sartu dalin bada bai, ze partidotan erabili... Hori da trampa, hori un trikimaina da, ez da trampa, ez da? Trikimaina, hori da. Bai. Eta ge hori bai, adibidez, jode, ba, nola esatezu, a ver, gaztetxua bat, o, bueno, pertsona bat, bai, esatezu, jode, mini pibote naet, o, ni estremo naet, eta zuk ikustezu, beste nun baiten hobeto jolaztuko gola. Nola konbentzitzu, bea, motibatzeko eta bea beste postu baten ibiltzeko? Egia, ez da eskitolako aztokau, eta egia kategoria hauetan gutxillo, baina, jo, konbentzitu berdezu jokalaria, ba, hor gehiago emango egula. Azkenian bere buruaz gain, pentsatu berdu taldian, gai. Eta azkenian hor behi gustatzen zaigu, zertan gehan onak ikustia. Eta zuk erakuste bali maizu, ba, ontan ona zea,
Ba, bea, motibatu okungo bat, taldeik gehiago launduko jo, eta azkenian... Hori da, bai, los puntos fuertes. Denetroko izango, ez da? Hori da. Oire bota au, bertara, bai. Bota bertara, bai. Bai, bai. Nik hemen guzti, batata honekin erdilakin nahiko izango dela. Haure txikituko ez, eta berta botako ez. Bueno, hemen txegoaz, eta ingo deuna da... Baitu, asa guantxe sartuko ez egostea, vale. Lehenengo gauzak birrindutugu eta martxan jarriko ditugu, eta gero, zaharra erresako ingo gala, berandutxeo jarriko dugu. Vale. Eta bitarteak jungo geha, erreportai bat ikustea. Oso ondo. Ikusiko zue, Lizaga zaharrea goaz, ikusiko zue, zeleko egarra, eta Sagastia ezagutuko dugu. Aurrena Sagastia ezagutu, eta gero beste erreportai bat dekau, eta Upateki ere ezagutuko dugu. Bueno, lagunak, guantxe arte, hau martxan, eta hori ere bai. Aupa Joseba, bueno, gu Martin Asierretan egera, Elgoibarren gaude Lizagazar zagartokixan, eta gaurkuan erakutziko dizuegu alde batetik gure zagaztixa eta bestetik gure ekoizpen prozesua zelakoa dan. Bueno, ikusten dezuen bezala, Elgoibarko zagazti batian gaude, San Roke auzoan kokauta dagoana, eta zuhaitzetan sagarra ikusten dituzuenez, ba bueno, usta ere hasi dugu aurtengoa eta sagar bilketan gabiz. Ba hemen sagastixan ziar ditugu 60 fila eta 60 fila hauetan 15-16 varietate gutxi gora bera ditugu sagar varietatiak. Danak dira hemengoak autoktonuak eta ba hoietako batzuk dira moko, patzolua, urtebetxiki, urtebiaundi eta beste hainbeste. Elgoibarko sagastixan ditugu 3 hektarea terdi landatuta sagarrez, baina gero egixa da hemen inguruko beste sagasti batzutan ere ibiltzen gerala, Azpeitzin, Elosun, Arruan ere eta beste hainbatetan. Eta guztira esango genuke ba 6 bat hektarea ditugula sagarrez beteta. Normalean guk sagarrak hartzen ditugu jauzia lauda lurretik. Orduan sagastitik pasatzen gera behin baino gehixotan lurrekua jasotzen beti. Zeba lurrekuak ba, azkenean jausten danean sagarra lurrera, dagoalako bere punto gorenean, esango dugu. Bere heldutasun maila gorenean, eta hori dela eta ba, guk lurretik jasotzen ditugu. Gutxi gora bera, 15 bat tona aterako ditugu aurten, inguruko herrixetatik jasotakoa kontuan eukitza. Guk nekazaritza ekologikoa lantzen dugu, eta horrek esan nahi duena da, ba, ekoizpen prozesuan ziar, ez dugu erabiltzen inungo produktu kimikorik. Ez dugu erabiltzen produktu kimikorik, ez lehen gaia lortzerako orduan, hau da, sagarra ekoizterako orduan, baina ekoizpen ja gero eraldaketa prozesu hortan ere, dana modu naturalian ateratzen dugu. Uda hontan indabanez, euri asko eta eguzki gutxi egondanez, horren ondorioz, ba, sagarrak azukre maila gutxio dauka, beraz, usta aurre ikusten dugu, ba, azukre gutxiokin izatia udan eraginez. Guazi ginen, 2020an gutxi gora bera, Asier eta Bixok, eta bi fase moduan inditxugu proiektuan ziar, ez? Lehenengo almazen bat ere ikigen duan, eta bertan eraldatu dugu sagarduan eta zumoan, eta hoin bigarren fasea indegu, ba, bueno, upaite gisa haunditxu dugu, katatoki bat indogu, eta gure funtsa edo da, ba, sagar produktuak ekoiztia. Sagarra bera lortzen dugu eta landatzen dugu, eta hortikan gero eraldaketa prozesu baten bitxartez, ba, sagar produktu ekologikoak ekoizten ditugu. Bueno, ba, guk ekoizten ditugun sagar produktuak dira, sagar sukua, sagar ospina, sagardua, dultzia, mermelada, puria, eta horrez gain, sagarduak egindako patxarra ekoizten dugu. Bera, soy nahi baldin badezue, sagardua zela ekoizten dugu ikustera jungo gera gure upategira. Ai, ama, ane, ze txukuna dakazuen dana, eta egia zanen ekin azan, nola, beti ikusten dugu, baserritan da nola, birrentzeituen zea zuaitzak edo moitzeituen, da sagarrak eroitan eta dana jaso, eta behiek eroitzean inian jasotzeuela, ba, mardultasun gorena harrapatzeko, ba, egia zan horienekin, eta gaur ez osik asiet. Bueno, gion gogea berriro zuekin, da gurean jarraitu behar dugu. Eskerrik asko eta horrela jarraitu. Hemen txe, dakauna da, bitu, hau, ja, egosi txiki bat eman du, eskaldatu bat bezala izan behar du. Eta ingo deuna da, bertatik atea. Eta, ba, hemen utzi, pixkatu oztuteko, gero manipulatu alizateko. Bale. Inbiar deuna da, hemen betegarri eire jungo gea botatzen, ba, adibidez, sagarrak. Eta jengibrean ibotako jat, bale? Bale. Ingozuna da, zuri gailo emango zu berriz ezta. Agar, hemen utzien lehenu erabilezuna. Honexekin ibili, zuritu, bihotzak endu. Lauki txikitan? Eta, geho, lauki txikitan, hola, honea, botako deure. Bale. Bale. Venga, hau bateako, et.
eta nik ingo tena guain jengibre pixka raiatu, eta bertara bota. Vale. Vale. Hau, listo. Bueno, eta entrenatzaile izatia. Zer da, gogorra alda. O kirolari izatia baino gogorro alda, ozeo, nola ikustezu? Hombre, desberdina da, baino nik azkenengo zea bat eukinun, komentzazio bat eukinun, beste entrenatzaile batekin. Eta ez genuen ulertzen, nolaga zeba jarraitze genuen entrenatzen. Matxakatzean zuen bezala, bai, oze. Bai, adibidez bain denboraldia zita, nire bigarren entrenatzaileak izatik itziar. Deskantzatu, eta eske ez dago modikan deskantzateko. Azkenean beti eramatezu etxia zerbait, joiteko, urrengoako, betzeko, bai. Zeate gelditzen, ez da? Eta ona danian, gustatzen zaigu, ba, bueno, merito hori taldia ematia, ez? Eta txarra danian, azkenean foko hori entrenatzaldian gaina etortzea. Eta gero, ba, kanpoko lana. Ba, goxeko laurak arte, bindo partidos, kortiak iten, da, lokura bat. Baina gustatzen zaigu. Zer gustatzen zaizu gehiago, oidan egiteko garen, entrenamenduak antolatzia, edo entrenamenduak antolatu berdiak gero asteburuan lehiatzea juteko? Nei gehiena gustatzen zaitena da entrenamenduak antolatzia, eta zerbait polita antolatu baldin baet, entrenamendura nioa con un entusiasmo tremendo. Ja. Pentsatzen, ostras, kriston entrenamendua ingo dugu gaur. Da igual ez da ondo ateatzen, baina ja, ariketa horiek sortzia eta, no es, bide hori aurkitzia gustatzen zait. Baina, entrenatzea jutezean eta ateatzea dianian gauzak, zuguna esun bezala, pues, kasi a la perfección. Hore bada, ez da. Hori da, es que te vienes arriba. Bai, jatetxia bete eta ana gustua jutia bezala propina mojartzen gainean, bai, no? Bai, bai, oixe. Bai, bai. Hala izatea. Eta, bai, eta gero, claro, partiduak. Eta gero partiduak. Baina dide, zugaen... Ez dakit gaur egun esatean bezala, ez dakit den eskubalo ja jarraitzen den, baina profesionek den, baina futbolistak eta iteguen bezala entratzea, ba, nola arerioa estudiatu, zer jokaldidakaen, zeintzu dato zen, ez da, horren beti ongoa killer bat beste taldian eta hua ondo zaindu bihartzaio, ez dakit hori danaren esan desuna, gaueko laura garte partiduak ikusten, hori dana txukuntzeko, eta gai goa berse gertatzean partiduan, ez da? Igual ondo atetzea izu, igual etzezu ondo ateatzen, adibidez, guandala bi aste aurrenengo jornada jolastu genuen, eta nik itxinun dana, baina dana ikusen itun, azken sei urtetako partiduak dana. Areri joanak, danak? Bai. Eta geho, klaro, jokalari bakoitzak, ze porcentajetan erabakitzen erabaki bakoitza. Artzun erabaki bakoitza jokuan, ez? Ba, 110 aldiz pasadio eskerreko jokalariai, situazio honetan 130 aldiz bestiai, ez? Dana apuntatzen futez eta dana bai. Estadistikak egiten da dana. Hori da, eta nik geho iteitu traiak, dibujuak eta hola eta jokalariai bialtzizkiet. Eta, claro, junginan partidua eta dana desberdina san. Eta dana desberdina esan, ze jokalarik aldatu zen, entrenagori aldatu zen, edo ze gertatu zen. Ba, denboraldi berri bat. Nik teorian ekan, bazken zei urtetan entrenatzaile berdina eta talde berdinakin ez du ezer aldatu, aurten ez du aldatuko. Ala xin. Eta, horra rapatu zizuen. Bai, baina, bueno. Baina, emaitzan ze gertatu zen. Irabazi genuen. Irabazi zen duten. Irabazi genuen. Bueno. Bai, bai. Nahi kondo. Asi que, bueno. Alde honak talde txarrak. Eta azken nian hor, zei zorratuko zizun gehiago. Egun hortan, etzaizula entrenamentu guztio egondo atea eta ez dezu zure lanoi guztiak pikutela jundara, o garaipena lortu ezula. Hore, garaipen batek... Danak entzeu, gari. Danak entzeu, bai. Dugu etu da kaxi jolaztuta irabazi, ez ondo jolaztuta galdu baino. Baino egia da, niretzat, nahizta irabazi, nik oso sentimentala naiz. Eta egia da, entrenatzaile bezala, pista sartzen ezen momentuan, edo aurrenengo kontaktu hori, nahizela oso hotza, oso lehorra, ez? Azkenean irutzen zaitelako mantendu berdetela, osaia dala, nerekiko errespetu aldortzia, ba, emakume asuntuagatik, eta hola, orduan, beti hartu izan dut papel serioago bat. Baina gero naiz oso sentimentala. Eta askotan pasatzen zait, nahiz eta dana ondo eta perfektu atea, jokalari batek, zenetzat jokalariak dia dana, oza, dakaten dana, jokalari bat ez balin badao guztoa, edo zerbait nik igertze balin bai otez daola ondo, ja nahiz guztoa juten, nahiz eta irabazi. Eta hori da igual nik landu berdeten zerbait, eh? Ja, igual irabazi zu dana ondo atea da, baina bat ez dakit, pikau inda oestio zulako atea, o gaixi atea zailo goa, eta aldatu indiozu eta kanpo gota diozu, eta ikusti dozu arrumil daola, edo kanpotik... Ezeko horreizan berdut entenatzaian lan azkenian, ez da? Erabakiak hartu behar dira, ba, bestiak ez du nien nahi hartu.
Hori da, eta zuk hartzen dituzu erabakiak taldian hobeako. Da igual txarra egite. Da igual, hori da. Orduan bai. Hori da. Eta go, igual laga berdezu jokalari bat bere gustukoa ez dan zerbaitekin, baina taldian onuratako dana. Orduan zaila da ekilibrio hori jatzia. Eta geho, gehitu berdiozu, ba, kanpotikan dakarren dana. Kanpotik ekartun dana. Eta ni naiz entrenatzaldi bat, nun garrantzi asko emate jot, jokalariak pistatik kanpo dazkaen gauzai. Vale. Eta zer esatezu bat dira kanpotik dakarrena. Bai, bai, igual bateko, bai, o bateko... O dana suspenditu du, o bikotekin arazo dazka, eta azkenien hori dana reflejatu itea, ez da, taldean txodenian. Hori da, hori jokoan reflejatu itea. Ba, norbeak dazkan bildurak, norbeak dakan... Dazkan dudak, eta egia da guain zen horretan, ba, bueno, gutxillo, ez? Baina juvenietan, nun jokalariak orduntxe ikasteguen, ez? Behaiek izaten, orduntxe ikasteguen hori dana sufritzen, eta ordun, ba, jokuan eta impacto asko daka. Eta hori landu berdezu, nahi baldin badezu, jokalari horiek biztan rendimendu bat. Eta nola lantzea hori zehazki, adibidezu, ez daude egunero behaekin, ez daude goziti gau, behaz, zuzuaz behaekin, entrenatu bat itezu bi ordukua, ez dakit bi, iru, aztian iru bider, lau bider. Lau bider. Gero zaude partiduan. Hori da. Baina bakoitza daka bere bizitza, ez da? Bai, bakoitza bere bizitza daka. Egia da, zuke kapazabalin batzea gertutasun bat bilaltzeko behaiekin, ez? Ez dut esaten galdetzeko, ze pasatzen zaizu pista kanpoan, ez? Ez? Baina da, denborakin lortzean zerbait. Ba, aurrenengo egunean jutezea eta pixkanaka ba, galdetzen zuaz, ez? Zemuz, ondo zaude? O lanian zemuz, ez? Ba, nik adibidez jokalari bat daka tazteuntan lan arratzaldez daka, lan fizikoa, etortzean ekauta, ez? Eta orduan, ba, jolaztezu horrekin pixkat, ez? Ba, gertutasun bat bilatezu, eta orduan, konversazio hoiekin lortezu denbora pixkatekin, bai, denbora pixkatekin. Eta ez dezu danakin lortuko, eh? Baina, bueno, gertutasun puntu hori bilatzen baldin badakizu behintzat. Eta azkenean, orduan entre batzea daten laina, azkenean hori da, azkenean, bai, joku asko da, entrenamendu asko da, fuertu honu behar du, baina ez badao kimika ona, berezko notatzea taldetan, ez da? Ose motivazioekin, ose bezalmente dana galtzen nahi dira, entrenatzaile saldatzea eta irabazten aztea. Hori da, baita ere. Eta zatu, ba, entrenatzea ez da kaser ikusik, baina emateun ez ose badakala. Batzutan bai, askotan foko gehiagin jartze zaio, eh? Ja. Honekin zingo, horre hau takoaz? Hori da bai, bota zutara, bai? Ba, foko asko jartzea zaio azken askotan eta ez da beti entrenatzailean kulpa izaten, eh? Baina egia da geho, ba, bueno, segun ze talde dakasun, segun ze perfil dakasun, nik adibidez aurten, bildur pixkatekin jo naiz, beste herri batea, ja seniorrak, ja ez dira gaztetxuak, eta banikan bildur hori ez, nola jasoko jen, eta da talde bat, eske jaso die eskuak zabalduta. Eta dia, pues, unos trozos de pan. Eta orduan hor seniorrian, hor zer da, edare guztietako jendia behar dituz? Hemen sortzitik gora, bai. Eta hor gio hori bai, tokatzen zaizu hemen kanterak inditien lana bezala, eta betik angora jende gillo, eta gaztetxuko atea, eta hola, Bigarren taldekoak inibiltzegia, jolazten, baina guen goz bekuak ez ditugu ikutuko. Baina, bueno, baina nahiko nuke pixkat muntura sartu, azkenean aurrenengo taldia sostenitzea beko danakin. Claro. Aurrenengo taldia. Eta zuena da, bigarrengo taldia. Guria da, aurrena. Aurrena da, vale. Aurrena da, bai. Guria da. Bai. Ondo zondo, hemen, bi guelta emango zion, hau dana ondo murriztu behar du, ezin hobe. Eta nila hemen nahi nahi zilio espinetakoak initen, behitu nabazu, batzu joiek hartu, txiki-txikin. Bale. Oie txiki-txiki ingoitu, bale? Bale. Nola itezu txiki-txiki hori? Nola itezen txiki-txiki? Bai. Hartu eta txiki-txikin, behitu ni paso bateak utzeko izu, eta horren hola itez, behitu erditikan, igaiz eziteko, erditikan mostet. Ja, ite jotena da. Ondo zanpatu. Eta ja lan erdikin da azkazu. Ah, pues bitu. Eta gero txakatakatakara txikituta dixo. Ados? Jo, nera nahiak ikuste bait. Zeratik, han? Anaia izukaldari jalda. Gustatze zaio. Bai? Bai. Eskubaloian jolazte aldu, eh? Ez, nera nahia futbola. Aizpatan eskubaloira, eta nahia futbola. Eta zuk utzintzen nun, adibes eskubaloian hasi zinean jola entrenatzen, amasei urtekin ja utzintzen nun, oitezen nun entrenatuta? Nik bilak iten itun. Senior arte bilak iten itun, baina seniorretan sartu nintzen nian emesortzi urtekin, konturatu nintzen entrenatziak gehiago betetze ziala. Eta orduan ja, jolaztiela ganilon, bai. Eta hau dana, ikasketakin jarraitzen dezue, bai, ezta? Bai. Ba, guandala lau urte, psikologia ikasteko mentzian, eta psikologiakin hasi nintzen. Nahi dut, bueno, elburua da, kirol psikologian
bai. Bai, guain espezializatzen nahi nahi segila da en organizaciones eta langilean ongizatian. Eta nahi dut gion fokatu, ba hori, ez, liderazgoko eta kiroleko psikologia. Ze oso, oso garrantzitsua egitza zait. Bai. Bueno, eta bestela panorama nola dago. Hau, hogi bide bezala alda bizi, eskubaloian entrenatzaile bezala, zei, izango ez da. Ez basaude hor lehen da biziko mailako ekipo gorenenekin, azkenean zei, izango ez da. Ia eskua da. Ia ezin eskua ez da. Nesketan gehiago kostatzea eta mutilen kategorian, aurrenengo kategorian baldin basaude, bai, baina bestela oso oso zaila da. Euskadetik kanpo aukera gehiago. Badazkazo. Ja, adibidez, Frantzia aldian, eta hortikan, bai. Ba, jendia eskualoian... Bai, Frantzian, Katalunia aldian, baitare. Bueno, eta, gainia, ikasten ezun nagre, bai, balio izu, ez da? Bai. Jendia, kontrolatzeko zetekan buru barruan, ez da? Kontrolatzeko ez, baina bai, irakurketa askoiteko. Bai, eh? Bai. Hola, jutea, itzia, entrenamentu bat ikusi, eta jabak egun nik ankojeazten deun. Aia, ma, ontu zubili itzia da, bilinean behira. Bitu egia zan... oso satisfecho, oso observadora naiz eta jendeak pentsatzeu, ba hori, ez? Jo, me está observando, ta. Enaiza informazio internetan ateatzen. Baino gertatu zaite aurten taldeko kapitainekin. Bai. Beak ez du psikologia ikasten, baino baita ere oso observadoria da. Eta ateaite dana. Beak zuri. Baino dana, Dan, bai, bai. Eta jo, ni sentitzen ez, porque ni oso hotza naiz entrenatzen, ez? Ba, dakatzea hori, protegitu inberdeten zea hori, pentsamendu hori, geokonfiantzakin, bai oso gertua naiz, baino. Eta jo, nik pista zapaldu, eta, pues, dana, dana irakurri dit. Eta guaz, entrenatzen, hilabete terdi, dana daki. Ekatxi, la mar. Bai, oza, eta da gauza bat, ez dute ondora maten, eh? Holkoak eskatu berko espiozu bordo. Ez entzutia mirudan, Bueno, launak, hemen txaigea, inbiar deuna da, hau ondo murrizten utze, geho botako jo, soja, zahardua eta ziratxa, eta geho inbiar deuna da, alin ondo prestatu, eta ja, kiribiltzen hasi, zaskilak. Eta berriro jungo geha, lizaga zaharrea, eta ikusiko zue, guain, beste gauza gehiago ikasiko ditugu, guazen bertara. Zagarrak ikusi ditugu eta orain elaborazioa ikusiko dugu. Honekin itzen dugu zagardua eta zukua. Ba, orain itzen duguna da hemen zagarrak hartu, garbitxu, ustela kendu eta matxak ere bota. Dana zagarra txiki du. Ba, orain zagarra txikitxo eguna, prentsara botatze dugu. Honekin itzen duguna da zukua eta zagardua. Ikusi dugu zuen moduan sagaztitikan onaino txeko prozesu dana, artisa gara, dana eskuekin itxen dugu, eta poliki-poliki itxen ditugu kalitatezko produktuak. Sagarrekin itxen ditugun produktua oingoz, izango ziren sagardua, zumua, ospina, aguardientia, kompota, pure sagar purea, mermeladia, dultzia, eta bai orain itxen gauzen obrador berrixean, ingo ditugu madalenak zagar zukuakin, esneripekuak. Zagarrari zuku etaratzen nahi gera, eta mangera bidez pasatzen dugu gure kupeltegira. Eta diogu etekin guztia zagarrari, zukua eta zagardua itxeko, eta bain gelditzen den azala pepita eta tronkilua botatzen diogu ganauari, baitxa astua eta ardixeri. Orduan, ikusten duzuen moduan, ziklo guztia izten dugu. Hemen zagarran zukua sartzen dugu kupeletan, bere prozesuan fermentau itxen da, eta gero, 1000 litroko kupeletatikan pasatzen dugu kupela ondixetara. Handikan azten gera guren numerazio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kupelek juten gera betetzen hasieratikan bukaerara. Gero bertan lagatzen dugu 3 hilabete, tentsidadia ikusten dugu sagarduana horren arabera, kupela itxitzen dugu, eta gero beste 6 hilabete ondoren enboteia utzen dugu. Konsumitzeko prez enboteia eta gero, beste 6 hilabete lagatzen dugu, boteiak etzanda. Ardo bat, kriantza bat izango zen moduen. Ondoren, konsumitzeko prez egongo zen.
hemen ekoizten ditugu 13.000 litro, eta gero, 8 kupeletatikan elegitzen dugu kupel bat, eta ospinera pasatzen dugu. Sagarren kalitatea etortzen da lurra zelan zaintzen dozun, eta sagarrak zelan zaintzen dozun. Gutan ekologikoan lantzen dugu, eta lurrari importantzia ematen diogu. Orduan, lurra osasuntxu badau, sagarra ere bai osasuntxu dator. Eta ondoren itzen duguna da, sagarrak botatzen digu, bere sagarra, lurrera, eta orduan dau prest, guretzako kalidade optimua. Aurtengo partian euski gutxi eduki dugu, eta orduan ez sagarran azukria gutxio da. Alkohol gutxi edukiko du, baina usta politxa dator. Sagarduan prozesua ikusi dugu, eta orain ospina erakutziko dizuet. Hemen ikusten duzuena da Lizagazarreko ospinte gisa. Hemen itzen duguna da sagardua sartu, eta denborantz oxigenauaz, poliki-poliki ospina itzen da. Estet ikusi hemen inguruan olakorik itzen dan prozesurik. Gure prozesuan Lizagazarren dana da lentua. Orduan, ospina hau lortzeko urtebete, bi urte eta hiru urte. Orduan, hau 23ko kosetxako sagardua danez, gero 2024, 2025 eta gero ondoren binagre sarrak eduki. Orduan, sukaldari bat etortzen bada, elegitzia ze propiedadesko binagria gustatzen zaion eta guk enbotella utzen diogu eta sukaldera eramaten diogu. Beraz, ospin hau kartarako ospin bat moduan izango zen. Bueno, Joseba, ikusi duzu gure instalazioak, baita ere Sagastixa eta Lizagazarreko produktuak eskuratzea nahi baduzue, etorri bertara, baita Felixetan, etxez etxeko zerbitzua ere dakagu, eta web horrixan ere bai aldezue eskatu. Bueno, gero arte, gur! Ai, ama, zema gauza itaitu zuen, eta ze harrak, eh? Bai. Ai, ama. Mila, mila esker, hoi da bai familiak azuena, eta jarraitu horrela goxatzen, da gudan hoi elikagaionak iten. Hala, bihar ditugu eta ez da? Dudi gabe. Bueno, hemen txe, behitu nola juntan hau goxatzen, eh? Usaila daka, eh? Usaila daka, ezin jo, bia. Ua, jenjurrikola, eh? Eharri ikutu ematen dira. Honi ingo jona, behitu jadana txupatu du, baina soberan dakan salda pixat, behitu, kendu ingo jot. Soberako akendu diot, eta guain ja, hau, barroa. Bale. Horri botako diona da guain. Bai sagardua eta bai siratxa. Eta goxatzen jarraituko dugu. Vale. Hemen inbiar dezuna da, tomatia botako dugu txikituta, betu hemen da eskazu zuritu vale. Ditene. Txiki-txikin da berta bota. Vale. Vale. Osondo. Gio bere bai tipulina botako dugu eta horren azalan birrindura eta zukua ere bai. Hemen txe botako dugu siratxa ere bai, barroa. Venga, dena barroa. Osondo. Eta kontatu behar diguzu zure idazle faceta. Ja, esan duzu liburu bat inda dakazula eta beste bat iten nahi zehala. Bai. Ze topatuko dugu zure liburuan? Ba, sentimentu asko. Sentimentu asko? Sentimentu asko, bai. Ni naiz pertsona bat ez detena inoiz esaten sentitzeten hori, dana gordetzet. Eta txikitatik idatzi izan dut. Eta ez ez esaten, baina guain liburu baten kontatu duzu. Bai, eta gainez, gehiago esango izut, publikatu nunean, bai. Gero, kabanik, illa buruz dakit liburua, azkenean irakurrita irakurri ez, eta idatzite idatzi. Eta publikatu nun, eta gero, esan nun, ostras, ze lotza izaiten ematen. Bai, eh? Bai, bai, kiston lotza egia da. Bai, gora, torte zela, gehiago egin zut, eta gara, katxiz lamar. Oxe. Launei kontatu ez, eta guain hemen zea argitaratu liburu baten. Oxe. Bai, bai, oza, inoiz ez ez kontatuko sentitzen hori, baino berri zate eta askatzia. Eta idazteko zea hori da, ba, dan askatzeko dakaten modu bat. Eta liburuan asuntua, aitonak bere garaian, esan zian, bizitzantan hiru gauzein bertziala. Zuaitza, liburua, eta... Eta umiak euki. Eta umiak euki, ja, vale. Eta zuaitza, bitu nik aguakate bat lan, datu nun etxian, vale. Aguakate bat bakat. Bizikan dao. Bai. Eta liburua, pues, umiak eukitza baino horrexio alako. Vale. Una. Eta hola, xe, eta geho nola oso inkonformista naizen, bagoain ez zait gustatzen nire liburua. Ez zait gustatzen? Osa, bai, baino... Baina, zoze falta zaio. Bai, falta zaio.
Katxi lama. Eta orduan, ba, liburuan bai itzaitea, ba, aspekto psikologikoak, ez? Entrenatzaile baten sentimentuak, entrenatzaile baten gestilua, ez? Or, ba, bai, inorrek itzaiteztun hori, ez? Edo ikustestan hori, ba, liburuan agertzea. Eta, klaro, nik esaten nuen, ja, baina nik ez ez zapaldu profesionaltasuna. Eta nahiko nuke jakin, zer da hon entrenatzaile profesional baten buruan. Eta nire buru izan nion, bueno, ba, nire helburu izangoa profesionaltasun hori bilatzia, jakiteko, ba, ze pasatzean pertsona horien burutikan, edo entrenatzaile horien burutikan. Eta orduan, ba, bigarren liburua ez dago hasita, eta, oza, hasita dago, baina ez dago aurreatuta. Eta titulua daka, Lamenten la élite. Lamenten la élite. Lamenten la élite, bai. Eta orduan, ba, nahi dut muturra sartu barruraino, jakiteko zertan hori dana sentitzia. Eta hori adidez, hori garatzeko, zein dezu, jendia garrapatu zu, profesionalak elkarrizketatu izuzu, nola burutu ezu liburu hori? Ba, alde batetikan bai. Azkenian titulazioak eta atzaituzu nia, bus, kontaktuak eta itaituzu, eta lagun asko itaituzu Espainia mailan, eta Espainiatik kanpo. Eta erabiliet, ba, hoien ikuspuntua edo hoien, bai, hoien sentimendu danak eta. Baina, bueno, baina geldi dago. Geldikan dago, helburuak bete arte. Eta bezkentzat ezu labetik ateratzea bigarrengo liburu hau, noiz kongoa imprentara edo. Ba, nahi diet, denboraldi honetan ziar pasatzean dana trasladatu liburuan. Vale, eta hori da, demoa pixkat eman berdi jo. Tipulare moztuko izut? Bai, tipulare izetu, horrega bota. Bai, eta gero hemen jarriko izut, behitu birrendura ateratzeko, hemen txedak hau. Honek vale, birrendura ateratzea izut, eta zuko erritin moztu, eta botako jo. Vale, hemen behitu zer izan nahi zen betetzen, eh? Horrela sehartu. Barruan jarri, itxi liburu bat bezala, eta gero plantxa markatuko ditugu lehendabizi, ba, ostok azpin jarritugun lekutikan. Zaitu, hau ja martxan dakau, agar gehiagik itxiten berotzen, vale. Eta adibidez, noiz hartzen dezu tarte hori idazteko? Ez dakit, o gauetan, edo partiduta gero, o noiz da zure momentu hori ba, idaztekoa? Normalian idaztet, oso limitian da honean. Osa, ja, kokotean jozun denean alegria. Bai, eh? Bai. Normalian, bi aukera daude. Edo mendira juten eskorrik egitean ekatu arte. Bai. Edo idazten jartzen iz. Eta da, ba hori, oso limitian daunean, ba, askatzeko modu hori. Zukateatzen zu denbora da ikirola egiteko zuretzako orduan. Bai. Mendira, bai. Korrika. Bai, mendira, gimnasioa, igeri, dana. Dana imate jozun. Dana, bai. Bueno, launa, hemen txaigea. Beitu, nik sakituak iten, oso errexak diala. Baina gaur egun badator, eta igual ez digut, denbora emango bukatzeko, eta hemen ningo deten bakarra da. Beitu, olitua bota. Horrela, xe. Hau, markatu ingoituko bi aldetatikan, eta guantxe gatoz. Perexilia botako jo hemen maioneza eta jogurrai, eta hau dena elkartuko dugu hemen. Guantxe arte launa, guantxe platera gatuko dugu. Bueno, listo, haude, hauexek, tostatu zaizkigu, bi aldetatik, gehiagir ez da inbiar, eh? Barrukaldia inda dago, eta vale. Kanpokoare erdi egosita. Hemen bota du perexila, maioneza eta jogurrai, eta hau da martorrila, eh? Zilantrua. Hau botako jo, alinuai, vale? Eta honekin ingo deuna dagoen. Nasketa txiki bat, ingo diogu, ohetxo bat, alinuana. Lehen esan detuzte gainetik botako jo, baino. Nuzten dut, hain politak ateaz eskigu zaskitak. Ingo jola, ohetxo bat hemen espinana, horrela. Vale, ni ez dakit bila jarri, o batekin. Oirura jarri, o bineiko izango jego, vale, platera jartzeko. Ingo deuna da, zaskitxo bat hemen. Bestia onduan, horrela. Eta historia bukatzeko, ingo deuna da, maunez abixia jarri gainean. Bueno, eta itziar. Zan dezuna, aurten, nola zizeazte demoraldia, nola ikustezu taldia, ze postutan geratuko zate, nola izango aiztori ba, jau? Aurten, onda zigea. Onda zizate. Aurren nengo bilak, puntuak etxeak arritugu, baino egia da, ba, bueno, nik nahiko nuke bosgarren zeigarren postuan. Bosgarren zeigarren postuan, gutxinez. Gutxinez. Zaila da, azkenian kategoriontan jende askok fitxaketa asko iteitu, eta bueno, gugea etxeko jendia. Eta enuke aldatuko etxeko jendia zerregatikan, eh? Zer, ondo, hola guztatzea. Bueno, eta gure taldia, zautzeko taldia, gaiala eta menabarrola ikustituzu.
Ba, ordenamena behar berriz igo da. Bai, bai. Gorra izango berriz denboraldia, ez da? Baina, bueno, nik uste ateako bela. Beti ateatze gue, sausko kasta horrekin da. Ateako, be. Ondo. Eta, emakumia, gai alda taldia. Asko aldatu da taldia. Bai. Baina ateako be baita ere. Ateako be baita ere. Ateako be, bai. Bueno, gu aldeun neurrian anean gogea kantxan, horruak iten, ez da? Hori da. Bueno, launak. Ni esker horre oteatik gan, eta zuri, ez dakit, hartu bufanda, eta zehoz esan, o tal dia, bufanda ez, baina kamiseta bat ekarri dizut. Bai, benetan. Bai, zuretzat. Ez da zauzkua, baina, bueno, nire talde berrian kamiseta da. Ba, eskerrik asko. Eta, oxe, eskerrik asko zuen. Goxatu, eta goxatu arazi, eta eskerrik asko. Agur lagunak.